Tximini altua daukan horretan. Gaur nire bestarradarekin mendi honetik botako du nire burua. Inor ez du horrelakorik egin orain arte. Kristina, bideokamera prest dago! Baina zertan ari dira horiek? Bai jende arraroa. Bat, bi eta hiru, banoa! Kontuz, Kristina! Oke, zoa, zuzendu norabidea! Ezin dut, aizen arama! Zuzendu, zuzendu! Ha, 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 haze muturrekoa. Ez zazu gutal barrerik egin, berriro saiatuko naiz. Ni badaezpada zuetzunen atzean ezkutatuko naiz. Berriz prestatuko dut dena, haizearen abiadura, norabidea, oraingoan dena ezin hobeki dago. Bat, bi eta hiru! Orain bai, Kristina, segi aurrera. Haize aldatu egin da berriro. Ez okertu, Kristina, kontuz tximini horrekin. Ai, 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 ai! Haze kolpea oraingoan ere. Ha, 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 haze komeri.